Arratzaldean jaua, Labak eta Erik Etxeberria, ja utzi duzu Sokamotil izitiei, nola jondi karnabalak? Ondo, nebaldi pixke baldintzai, azkenin atzota jaien nebaldi petrola intzia, baina, gaur pixke mejorai eta positiboa. Ikusita zaun jende zirrei jaien da bai gaurre, guztia lan nahi deula, guztua buka deula, osoi buka deula, eta aurretik egin igual espero de gauz bat, baina gero ez gola izen, baina oso politi izen. Zer sentsazio egin bukaezua? Guztua, azkenien jendik estimatzeola konturatzeiz, eta ezin emozionaren naupizke, baina, oso ondo egin duzen. Bai, nire egin izan, lehen hilita guketan agamin itorrituk, gero pelota legune familia ikusiat, eta bai. Berezilek, karnal berezilek, bestetan bezala guztitu izan. Baina oso sentsazio hona, eta penigin da guztua. Bai, azkenien bai, hor bukatzeko gogue, baina pena morrila zea emati hor. Eta oin bat bezaletik zegoen, karnala, beste ere atea, baina hor zegoen. Oso, kultura karnala.